Hasi dira Parisko Olimpiar Jokoak eta argitu da ohiko sekretua. Zuzia suontzira nola heldu den jakin nahi, nork piztu duen begira. Hasiera ekitaldia Sena ibaiaren inguruan egin dute eta hori berezia da. Ez baita sekula Olimpiar estaiotik kanpo egin. Tomas Joly aktore eta zinemagilea izan da ekitaldiaren antolatzaile artistikoa. 180 ontzik hartu dute parte ekitaldian eta kirolariak horietatik 84tan joan dira. 6 kilometroko ibilbidea egin dute ontzietan, non dantzak, musikak eta argiek protagonismo handia izan duten. Kasik kirolariak adina. Zerbaitengatik deitzen zaio argien hiria Parisi. Gero Lehorrerako bidea hartu dute eta Trocadero plazan amaitu da ekitaldia. Kalean izan da, orain arteko ikusle kopururik handiena izan du ekitaldiak. Ikusi irudiak. Bai, jendetza bildu da, 326.000 inguru. Senaren behealdeko eremuan eseri dira sarrera ordaindu dutenak. Gainontzekoak goian egon dira, eta ibilbidean zehar 80 pantaila erraldoi jarri dituzte ekitaldia ondo ikusi ahal izateko.